Kaixo, arratsalde on denoi, hemen gaude Koldo Mitxelena literatur sari banaketa ospatuko den ekitaldi honetan. Ahaztu zait maskarilla kentzea. Denok dakizuen bezala, iaz, Covida dela eta, ekitaldia desberdin egin behar izan genuen. Eta aurten pausotxo bat ematea lortu dugu. Sarituak aretoan ditugu behintzat, eta beste guztiok streaming bidez ere gurekin egoteko aukera duzue. Beraz, ongi etorri. Mila esker. Eskerrik asko. Ederra benetan. Eta orain gaur izango ditugun gure musikariak aurkeztuko dizkizuet, eh? <laughs> Gaizki ulertu txiki bat egon da, baina lasai dena ondo aurrera doa. Eskerrik asko, txalo bero bat, beraientzat, mesedez, mila esker, eskerrik asko, ederra benetan. Eta gaur gurekin izango ditugun musikariak aurkeztu nahi dizkizuet. Ainara Ortega eta Iñaki Salvador. Txalo bero bat beraientzat. Eta belauntxingoa izeneko kantuarekin emango diogu hasiera. Euskal Herriko doinu dana ez di, izan dana beti, guztien gainetik. Bilatu dut lurpian sartua, bai eta ahaztua zeren dan zartua. Ateratu behar nuke dantzara, nerekin plazara, oraindik gauza da. Ikusiko da zein atsegina, bizarra urdina baina txitarina. Euskal Herriko doinu dana ez di, izan dana beti, guztien gainetik. Bilatu dut lurpian sartua, bai eta ahaztua zeren dan zartua. Ateratu behar nuke dantzara, nerekin plazara, oraindik gauza da. Ikusiko da zein atsegina, izarra urdina baina txitarina. Txalo bero bat! Eskerrik asko. Bikaina, bikaina, eskerrik asko. Ongi etorriak 32. Donostiako Koldo Mitxelena sari banaketa honetara. Hau da, literatura lehiaketaren sariak banatzen diren ekitaldi honetara. Honen bidez, zuen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Eta gure asmoa, marrazkiz, literaturaz, bertsoz, musikaz osatutako ekitaldi poetiko bat egitea da. Eta horretarako, irabazleen lanak entzuteko, ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Aurten, gure epaimahaian aritu diren sei kideak aurkeztu nahi dizkizuet. Hemen dugu Iñaki Martiarena Mattin, komikigilea, Arantxa Urretabizkaia idazlea, Inaxio Mujika idazlea, Ana Malagon idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria eta Yolanda Arrieta idazlea. Mesedez, eman diezaiegun txalo bero bat. Mila, mila esker zuen lanagatik eta hemen izateagatik. Aurten, 1481 lan jaso ditugu. Guztira, 565 komiki, 22 olerki, 529 ipuin, 92 bertso eta 259 mikroipuin. Kategoria berri bat ere badugu aurten, web komikiak eta 4 lan jaso ditugu. Sarituez gain, 53 aipamen berezi egon dira. Epaimahaiari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Guztira, entzun ondo, 1491 lan jaso dira. Lehengo urtean baino 240 gehiago. Urtetik urtera handitzen ari da uzta, beraz, zorionak denei eta eskerrik asko. Eta orain bai, ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko, Donostiako alkatea dugu gurekin. Eneko Goia jauna, zatoz mesedez, zurea da hitza. Txalo bero bat, bai, hementxe. Arratsalde on, arratsalde on guztioi. Benetan, pozgarria da aurten Koldo Mitxelena literatura lehiaketako sari banaketa egina izatea. Aurreko urtean ere egin genuen beste zerbait, baina gaur hemen zuek aurrez aurre ikusi ahal izateak, egia esan poz handia ematen du. Eta nik uste dut gu guztiok gaudela pozik elkarrekin egoteko aukera hau daukagulako. Gainera ekitaldi hau politenetakoa izaten da, inolako zalantzarik gabe. Benetan pozten nau ikusteak nolako inplikazioa dagoen eta nolako lanak aurkezten diren lehiaketa honetara. Gurekin hemen, udal batzar aretoan, 24 irabazle zaudete. Guztiak sarituak, baina utz iezadazue agurtzen etxetik ere, streaming bidez jarraitzen ari diren guraso, senide, klasekide eta lagun guzti guztiei. Benetan harro egoteko moduan zaudete zuen alaba, seme, iloba edo lagun hauetaz. Dorretak aipatu du, baina azpimarratzeko modukoa, da nere ustez, 1481 lan aurkeztu dira aurten. Iaz eta duela 2 urte baino askozaz gehiago. Eta horrek, oso esanahi garrantzitsua dauka. Donostiar gazteak literatura zaleak zarete da. Baina ez hori bakarrik, sortzaile apartak zarete. Komiki, web komiki, olerki, ipuin, bertso eta mikroipuin sortzaile apartak. Beraz, gaurkoan bakarrik esker mezu bat eman nahi dizuet. Eskerrak ere epaimahai lanetan aritu zaretenei noski. Hemen zaudeten guztiei, baita lehiaketan parte hartu duzuten guztioi ere, eskerrik asko. Jarraitu sortzen eta batez ere euskaraz sortzen. Hiriarentzako ekarpen oso handia izango baita. Zorionak eta eskerrik asko. Txalo bero bat, eskerrik asko, alkate jauna, zure hitzengatik. Mila esker. Goazen ba, zuen lanak entzutera, dibertigarriak batzuk, sakonak beste batzuk, erromantikoak ere badira, tristeak edota misterioz betetako kontakizunak. Olerkiekin hasiko gara. Aurten, olerkian bi saritu dauzkagu, C eta E kategoriatan. C kategorian, 10-12 urte bitartean, Zurriola ikastolatik Julen Bueno Irastorza. Olerkia, olerkiarekin, txalo bero bat, mesedez. Oso ondo, Julen. Jarri zazu hau eta hurbildu. Oso ondo. Ez dezu utzi behar, lasai. Oso ondo. Etxean eulia, ia ia, bota du josteko haria. Ez dit egiten irria, hartu dut eulia harrapatzailea, eta pamp, harrapatuta eulia. Etxean amona, ona ona, berak du etxeko korona. Esan dit zer nahi dudan, eta klink, berak eman dit txanpona. Zorionak, txalo bat, Julen, itxoin, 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 Julen. Bai. Zorionak, oso polita egin duzu, aizu eta onomatopea guzti horiek eta nola bururatu zaizkizu, zas eta glop eta horiek denak. Ez dakit. Ez dakizu? Ez. Eta hola, no, zerbaitek inspiratu zaitu hau idaztera? Ez. Ez? Hola, borborrian atera zaizu bakarrik. Bai. Jo, ba, ze artista bikaina zaude egin da. Txalo bero bat Julenentzat! Zorionak! E kategorian, 14-16 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik Maitane Iturrioz Rezola Barkaidazu olerkiarekin. Txalo bero bat Maitanerentzat. Maitane 2019an irabazlea izan zen olerkiarekin. Bota. Euri hotsez lokartzen nintzen udaberria lorontzi batean jaio zenean. Nork esango zidan hain baliotsua izango zinenik. Landatutako hazia jaio zen bizirauteko. Hego haizearen hotsez lokartzen nintzen udako sargoritan erretzen nintzenean. Gaztetasunaren zeruetan hegan egiten ikasi nuenean. Zorionak, txalo bero bero bat, oso lan polita. Aizu eta, bigarren aldiz irabazi duzu dagoeneko, ze sentitzen da? Bueno, ba, poza, ez? Azken baten, ba, zure lana azken baten, ba, baloratuta dagoelako eta Bai, harrotasuna ere, bai. Bai, ez da. Zorionak oso ondo idazten duzu, oso lan polita egin duzu. Txalo bero bat Eskerrik asko. beretzat. Segi horrela. Goazen ba irudiarekin eta hitzekin jolas pixka bat egitera. Goazen komikien atalera. Uzta oso aberatsa izan da aurten. Hori pozik egotekoa da. Guztira 6 saritu dauzkagu. Eta hauek komentatzeko, ez zait ba Mattin komikigilea, baino pertsona aproposagorik bururatzen. Txalo bero bat Mattinentzat, zatoz Mattin mesedez. Eskerrik asko. Arte hobeto, ilo. Eskerrik asko. Hementxe, hementxe. Ze moz, Mattin, nola izan da aurtengo uzta zen material asko jaso duzu, ez da? Bai, ez da, bueno, urtero beti izaten dugu, zailtasuna, ez da, alegia aukeratu beharra, ez da, eta aurten ere zuk diozun bezala, ba, lan oparoa, ez, uzta oparoa jaso dugu, bai, oso eta oparoa, ederra. Bai. Hasiko gara ba B kategoriarekin. 8-10 urte bitartean, Axular Lizeotik Josu Fernandez Irazola, Mundu zikina komikiagatik. Txalo bero bat Josurentzat. Herri Josu, jo. Oso ondo, bai. Erakutsi komikia mesedez, Josu. Bueno, zorionak, hemen ikusten duzuen bezala, hemen dago, grisa asko marraztu duzu. Bai. Kolore grisa, baina hortik aparte izango duzu koloren bat kuttuna, ez da? Bai, urdina. Claro, noski urdina. Urdini, Donostiako banderakoa igual, ez? Bai. Hori da, bale, ba. Oso, oso polita, oso aizuta. Eta ze kontatu nahi izan duzu zuk, komiki honekin? Ba, ni badakit dagoela itsasoan, uste dut isla bat, ez dakit zelan deitzen dan, eta badago zikinaz beteta. Eta orduan nahi nuen esplikatu hori den hemen. Zaborrez beteta dagoen uharte bat dagoela, ez da? Bai. Oso handia. Erreka. Eta zer gertatzen da hemen? Estralurtarrak etortzen dira eta ze pasatzen da? Ba, esaten dio amak, ba, zela paisai oso polit bat, baina azkenean heltzen dira eta dago dena zikina. Orduan, Ai, hori da. azkenean esaten diote garbitzea gehiago, ze egitan oso polita da. Orduan, Begira, hori da mezua, ez da? Bai. Zuk igorri nahi diguzuna, jo, ba oso mezu polita eta marrazki bikainak egin dituzu. Zorionak, Josu. Eskerrik Txalo asko. bero bat, Josurentzat. Eskerrik asko, Josu. Xeri. C kategorian, 10-12 urte bitartean, Axular Lizeotik Katixa Li Soroa Chun Sang. Porru zuhaitza komikiagatik. Zatoz, Katixa. Altxatu pixka bat hau. Erakutsi. Ederra. Bueno, hemen marraztu duzu porru bat oso ongi. Eta nik badet, jakin-mina. Landatu duzu inoiz porrurik? Ba, oraingoz ez. Oraingoz ez. Baina, bueno, ba hori erabaki dut, ba, porru bat egitea zen da barazki bat guztiak, ba, ezagutzen duguna. eta oso sinplea da ere bai marrazteko, así que, ba. Eta osasungarria. Ere bai, ere Porrua ere bai, ere. Hori da, porru patata, ez da? Eta gainera zure komiki honetan, Porru batetik asko ateratzen dira, ez da? Bai. Zuhaitz bihurtu eta gero porruak ematen baititu, ez? Bai. Polita. Oso polita, bai, oso lan ondo, polita. Zorionak, Katixa, txalo bero bat beretzat. Oso ondo. Hau da, hau marka, eh? Gauza politak, Mattin? Bai, hori da, kriston teknika, bai. Bai. D kategorian 12-14 urte bitartean bi saritu dauzkagu. Batetik, Arantzazuko Ama ikastolatik, Ziara Pakiko Koloma maitasun istorioa komikiagatik. Zatoz, Ziara. Txalo bero bat beretzat, mesedez. Oso ondo erakutsi. Bueno, hori da. Polita. Eh? Bueno, no, a ber, nik hau ikusteakoan, burura etorri zait manga. Bai. Gustatzen al zaizu edo asko irakurtzen duzu mangarik? Bai, asko gustatzen zait Kolombiaka Hurbildu Ziara, mesedez, hortxe. Eta, Gustatzen zaizu, ez? Bai, ez, mundu handi bat da, ez da mangarena, ez? Bai. Ba, bereziki hola baduzu kuttunen bat? Ez, la gutxunik ez. Hemen baten bat aipatzen, hemen bi aipatzen dira, ez da? Arale, Son Goku, ze maitasun istorioa zeinekiko da? Son Gokurekiko edo? Ez? Zenbat urte daramazkin telebistan, ez? Eta mangan eta marrazkietan. Ba, oso lan polita. Bai, hori da, bai. Eskerrik asko, Ziara, txalo bero bat, eta zorionak. Segi horrela. D kategoriko bigarren saritua, Zurriola ikastolatik, Amaia Ausin Sarasua, nire mutil laguna komikiagatik. Txalo bero bat, Amaiarentzat. Zorionak, Amaia. Erakutsi, Bueno, a ber. hori da erakutsi, hori da, eh? Bueno, hemen planoak eta oso ondo marraztu duzu, hola dinamikoa da egin duzu erabat, eta hor azkeneko binetan amaiera ikusi dut, ez, idatzita. Zuk ze uste duzu, amaiera hasiera ere badela? Bai, ba, nire historiaren amaiera da, baina bi mutilen, ba, hasiera berri bat da. Eta nik hori galdetu nahi nizun, gaiaren hautaketa, nola, zer dela eta kontatu nahi izan duzu istorio hau? Ze beharretatik edo? Ba, bi mutilek, pareja izatea, pues, eskubidea dituzela eta Aldarrikapen bada orduan, ez? Bai. Oso ondo, oso ondo. Hori da, oso ondo. Lan bikaina, Bai. zorionak, Bai. Amaia, eskerrik asko eta txalo bero bat! E kategorian, 14-16 urte bitartean ere, bi saritu dauzkagu. Batetik, Arantzazuko Ama ikastolatik, Izar Irazusta Garmendia. Ze arraio komikiagatik. Zatoz, Izar! Txalo bero bat Izarrentzat, mesedez. Ondo, Izar. Erakutsi pixkat horrela. Oso ondo. Kolore biziak, eh? Hau Hori da, kolore biziak eta ero, pertsonaiak marraztu dituzu, baina baita ere atzeko, paisaia esango nuke, ez? Nei Munch etorri zaigu gogora, eh? Bueno, besterik gabe, Munch, eh? Edvard Munch, margolari norvegiarra, besteak beste, eh? Bai. Eta hor, nik uste dut, bueno, iruditzen zait terapeutikoa egin duzula, ez da? Hor, amorrua edo pixkate izenburuarekin hasi zara ze arraio. Bai da. Terapia egin duzu, ez da? Bai, azkenean, ba, etxean egon da gero, ba, denoi gertatu zaigu, ba, maskaria, Hurbildu lasai, hurbildu. maskaria ahaztea eta orduan, ba, umore puntu batekin ere bai, ba, aurkeztea. Terapia hori da, hortarako balio du marraztea, hoxe. Bai. Neri gustatzen zait pila bat barkatu, zea, mezua, ze ni oso identifikatua sentitu naiz. Zer, benetan neri, musiko askotan ahaztu egiten zait. Eta hemen asko gustatzen zait nola eraman duzun gai eta bukaera arte nola garatu duzun. Oso, oso polita, originala iruditzen zait. Bai. Zorionak, Izar. Zorionak. Lan polita, txalo bero bat, Izarrentzat. E kategorian bigarren saritua, Arantzazuko Ama ikastolatik baita ere, Irati Oskoz Egiguren burbuilatxoan komikiagatik. Txalo bero bat, baino haitu, gaur konfinatuta dago, ezingo da etorri, baino gurean izango dugu. Eta esan nahi dizuet ere, aurten mikroipuinarekin aipatua izan dela, eta 2019an olerkian irabazlea izan zela. Beraz, txalo bikoitz bat, Irati Oskozentzat. Txalo! Baino... Kaixo, ni Irati naz, eta ni komikiangatikan saritu izan naiz, eta konfinatu nautenez, ba, bideoak grabatzen ari naiz. Ta bideo honen bidez, ne komikia erakutsiko dizuet eta honen sortze prozesua azaldu ingo dizuet. Orduan, ne komiki hau da, hiru orrialdez osatua dago, Eta honen sortze prozesua, ba, esan beharra dau oso espontanea izan zala, ba, hasiera baten ideia txikitxo bat nekalako, hau da, burbuilak erabili nitzazkela historia bat kontatzeko, baino gero aurrexeago ideia berriz bururatu zitzaiten, eta hor bai ideia guztia garatu nula. Orduan, ba, segituan komiki guztia egin nun, eta komikia egitakoan nere helburu nagusia zan, viñetak alde batera uztea, eta bai letrei, eta letrak nola marraztu duten, eta bai marrazkiei, ba, kontakizunak gidatzea uztea. Orduan nik uste hoi oso ondo lortzeala, eta horrez gain ere, ba, ikusten bezala, ba, bai pertsonaiek eta bai beraien ingurua aldaketa handi bat jasateu, eta ba, anabasa azkenean lortzea bukaeran. Orduan, hoi ere irudikatzea oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan. Orduan, niri litzaidake gustatuko, ba, ne komikian, interpretazioa zuei helaraztea, baizik eta zuek, zuen interpretazio, propioa egitea. Orduan, hoi izango litzateke dana, mila esker, eta ikusi arte. Txalo bero bat Iratirentzat! Muxo handi bat, Irati, konfinatuta zaude, animo, pasatuko da, eta komikia ederra, ez da? Kolorerik ez du erabili, oso bitxia. Hori da, bai, kolorerik gabe, bueno, azkenean hori da, batzuk margotu egiten dute eta beste batzuk soilik marraztu, ez da? Orduan, bai, eta gero umorea eskertzekoa, beti ere umore ona, bai, burbuila eta burbuila lan polita, zorionak, Irati, eta jarrai dezagun aurrera, oraindik komikiekin bukatu badugu ere, Mattin, oraindik zure laguntza behar dut. Ze lehen aipatu dizuedan bezala aurten, kategoria berri bat daukagu, web komikiak. Aurten lau, bueno, aurten, gaur lau, barkatu edizio honetan, lau lan jaso ditugu. Eta saritu bakarra daukagu F kategorian, 16-18 urte bitartean, Usandizagatik Ander Ubarretxena Trueba Kontrol gehi F bost web komikiagatik. Txalo bero bat Anderrentzat. Joan den urtean Ander komikiagatik irabazlea izan zen, beraz badaki. Ander? Zorionak, Ander. Eskerrik asko. Zorionak, bueno, egoera, erakutsi mesedez, klaustrofobia, ez da? Klaustrofobikoa ez al da egoera hori? Bueno, bai, baina nik, osea, horretan ez dun pentsatu komikia egiterakoan, baina orain esaten duzula, bueno, ba, pixka bat hori gertatu daiteke. Bai, eta kolorea ere arront, gorri gorria, jarri duzu. Ez da? Ez zaizu iruditzen hola? Bueno, nik laranja margotu dut, baina hemen gorria ikusten da. Ja, hori da, bai. Hori, badakit zein dan kontu hori, JPG eta RGB eta formatuak, ez da? Hori da, Ja. Impresora igual, ez da egokia izan, eh? Bueno, ez da ez da ere. <laughs> Jarri lasai. Ander, eta jauzia komikitik webkomikia egitera zer? Oso desberdintasun handia dago, desberdina da? Ez, egia esan da, bueno, marraztea da berdin-berdin, baina hemen, bueno, ez daukat presiorik akats bat egiten baldin badut borratu dezakedalako, eta besteetan, ba, bueno, behar bada azkeneko binetan akats bat egitea, ba, Osea, horre guztia botatzea izango litzateke. Abantailak baditu orduan, ez? Bai, asko. Bai, asko, bai, horregatik pasatu zea, pozik zaude aldaketarekin. Bai, errazagoa da, eta niretzat baita ere azkarragoa. Bai, oso ondo, oso ondo, ederra benetan. Zorionak, Ander, txalo bero bat, Anderrentzat. Zorionak. Zorionak, Ander. Bueno, eta honekin bukatu dugu komiki eta web komikiekin, eta orain bai, Mattin, ba, eskerrik asko, zure laguntzagatik. Zuei. Txalo bero bat beretzat, mesedez. Eskerrik asko. Eta orain bai, Ainara eta Iñaki, eta kantu bat gustora entzungo nuke ba, eh? Ze, printzesak eta printzeak adibidez? Bai, begira, Bai. nik hemen, Arantxa Urretabizkaian, Hiru Mariak liburua daukat, eta irekitakoan, ba, Esti Marquezen kantu bat topatu dut. Printzesak eta printzeak. Printzesa eder, printzipe guapo, Mari errauskin edota zapo, laranja erdirik ez zazu bila, zeu osoa zarelako. Zeure begiez bizi eta ez besteen begientzako, Egin dorretxetik salto, aske bazara ez duzulako, askatzailerik beharko. Konplexuz gizen ta pixuz lumak, besteentzako panpin kuttunak, izan gaitezen agintzen digu, sarritan gure garunak. Izan gaitezke haundi zein txiki, azkarrak edo tuntunak, brakedunak, barredunak, erakargarri egiten gaitu gure berezitasunak. Bizitzak dauzka hainbat zutabe, pozak, tristurak ta dudak daude, dena aldatzen da ta soilik gara, geure buruaren jabe. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotuta askatu suabe, edonor gabe bizi gintezke, eta edonor gu gabe. Gaurrak puskatzen du iragana, eta egunak gaua darama, eta hasten den bezain natural, bukatzen da harremana. Ez ezazu pasa bizitza osoa, begiratuz bestengana, bila ezazu zeugan barna, zeu zara zeure zorionean, eragin gehien daukana. Jardin handi bat duten etxeak, asko balio duten kotxeak, bikote beti irrifartsuak, Instagrameko poseak. Askatasuna ematen digu, topikoak birrintzeak, imperfektu sentitzeak, ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Txalo bero bat! Eskerrik asko. Ederra, bikote. Eskerrik asko, olio ipurdia eta dana. Hau da, hau. Bueno, tira, olerki eta komikien irabazleak ezagutu ditugu dagoeneko. Eta zergatik ez dugu orain beste zerbaitekin gozatzen? Ipuinarekin, adibidez. Ipuinaren sailean 6 saritu dauzkagu. B kategorian, 8-10 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik Gorka Larreta astronauta izan nahi duen mutila ipuinarekin. Txalo bero bat Gorkarentzat. Hori, Gorka. Hori. Hementxe. Edo holaxe. Jarri hola, hurbil, hurbil. Hori da. Astronauta izan nahi zuen mutila. Bazen behin handitan astronauta izan nahi zuen mutila. Peru Zabaleta izena zuen eta 21 urte zituen. Goiz batean egunkaria irakurtzen ari zela NASAko albistea ikusi zuen. 3 astronauta behar ditugu jartzen zuen. Peruri bere ametsa betetzeko aukera zela iruditu zitzaion. Espedizioan parte hartu nahi zuen. Irakurtzen jarraitu zuen. Interesatuak proba batzuk gainditu behar dituzte. Txalo bero bat Gorkarentzat. Txi, Gorka, ez jun, ez jun, ez jun, ez jun. Ipuin ederra, eta nola inspiratu zea zu hau idazteko? Bueno. Jarri hemen, denek entzun ahal izateko. Hola, ze, nondik etorri zaizu zuri ideia hau ba, ose? Esate dute imaginazio asko dakatela eta bururatu zait. Ah, ederki, ba, oso ondo jarraitu imaginazio horrekin zen ipuin polit-polita egin duzu. Txalo bero bat Gorkarentzat! Oso ondo, zorionak. Santo Tomas Lizeotik baita ere, F kategorian bigarren saria, Malen Esnal Aizpurua, eszenatoki magikoa ipuiarekin. Txalo bero bat Malenentzat. Torri. Oso ondo. Torri. A ber, tamainan ondo dakazu? Bai? Bai. Eszenatoki magikoa. Bazen behin Maren izeneko neska bat. 8 urte zituen eta Zarautzen bizi zen. Goizero, autobusa hartu eta Donostiara joaten zen ikastolara. Etxean ama, aita eta Eneko anaiarekin bizi zen. Arratsalde batean ikastolatik ateratzean, dantza eskolako eszenatokira entsaiatzera joan zen. Ez zegoen inor. Arropaz aldatu eta eszenatokiaren alde batetik dantzan sartu zen eta beste aldetik ateratzean, bat-batean beste mundu batean zegoen. Mundu hori dantzariz beteta zegoen eta mota ezberdinetakoak. Ui, txoi, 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 Malen, txoi, txalo bero bat Malenentzat. Zuk ere, zer dakazu, imaginazio handia dakazu? Edo dantza gustatzen zaizu? Bietatik. Etorri, etorri, erantzun hemen, bi gauzak. Bai. Irudimen handia dakazu eta dantza egitea gustatzen zaizu. Bai. Eta istorio hontako protagonista zu zea? Ez, Maren. Ez. Ah, bale, baina zurekin badauka zerikusi pixkat, ezta? Eta bukaera hori oso polita da, kontatu iozu pixkat hola, tranpa ingo dugu. Baina lortzen du, ze lortzen duzu? Ze lortzen du ipuian? Ba, bera mundu horretan ezagutzen du neska bat, eta joaten dira bere etxera, eta aurkitzen du Marenek giltza bat, eta jartzen du lepoko moduan. Neskaren etxean eszenatoki bat zegon, eta Maren dantzatzen hasi zen. Baina orduan giltzak mugitzen hasi zen, eta zulo bat sortu zuen bere etxea zela. Ah, orduan bazeuka giltza bat juteko beste dantzaren mundu horretara. Ez, bere lagunaren, bere etxera. Bai. Zorionak, ipuin ederra benetan, eta segi dantzan eta idazten. Txalo bero bat Malenentzat. Ez da, ederra, eh? C kategorian 10-12 urte bitartean, La Salle San Luis ikastetxetik Denis Peña Manchado, koronavirus hizkiak ipuiagatik. Txalo bero bat Denisentzat. Etorri, Denis. Etorri. Guztia W-rekin hasten da. Wuhan izeneko urruneko herrian, gau hotz batean ze bat agertu zen, COVID-19 izeneko birusa zen. Inork ez zekien nondik zetorren edo nondik heldu zen W-ko populazioa beldur eta ikusi zuen nola bere hiri osoa hedatu zen. Egun gutxitan hiria hutsik zegoen eta adinekoak hil egin ziren, jendea ez zen etxetik irten. Txalo bero bat, Denisentzat. Denis, eta zuri nola bururatu zaizu koronavirusa eta hizkiak lotzearen ideia hau? Hurbildu, eh? Ba, egun batean esnatu nintzen, eta koronavirusu, pandemian geuden eta konfinatuak geuden. Orduan, pentsatu nuen koronavirusa, hizkietan, eta dena mezklatu nuen, eta ipuin hau atera zitzaidan. Benetan originala nere gusturako behintzat. Zorionak, Denis, txalo bero bat beretzat. Lekura, eskerrik asko, zorionak. D kategorian, 12-14 urte bitartean, La Salle San Luis ikastetxetik baita ere, Jon Mena Moreno, Gasteizko Hamarika ipuinagatik. Txalo bero bat Jonentzat. Holaxe. Aurrekoan Gasteizko Amerika plaza zeharkatzen nindoala, telefonoz hizketan ari zen gizon batekin gurutzatu nintzen. Segundo horietan elkarrizketaren zati bat entzuteko aukera izan nuen. Bai, oraintxe bertan ari naiz Bilbotik irteten. Ur eta lur geratu nintzen, gizonaren gezur borobila seko utzi ninduen, eta sekulako jakin-mina piztu zitzaidan. Txalo bero bat Jonentzat. Txo, txo, Jon. Jakin minez utzi gaituzu. Ze, nondik atera zaizu hau idazteko ideia edo nola bururatu zaizu hau? Pelikula bat ikusten nengoela, bururatu zitzaidan hari buruz pixka bat idaztea eta hau atera zitzaidan. Jo, ba, zuri detektibe lanak edo bestela, thrillerrak idaztearena oso ondo joango zaizu, eh? Zorionak, txalo bero bat eta segi horrela. Eskerrik asko. E kategorian 14-16 urte bitartean, Arantzazuko Ama ikastolatik Carla Margo Carrion. Bukaera onik gabe ipuinagatik. Txalo bero bat Carlarentzat. Oh. Kaixo, Carla, zorionak. Igo beldurrik gabe. Handia zea eta. Etorri, hola. Nekatuta nago hainbeste sardina lata jateaz. Jaten dudan guztia kontserba latak dira. Sardinak latan, ilarrak latan, txitxirioak latan, dilistak latan, anana latan, latekin amesgaiztoak izan ditut. Egia esanda, barazki freskoak ez dira hobeak. Baratze hidroponiko hauetan hazitako guztiak ez du zaporerik. Dagoeneko ahaztu zait zer zapore duen marrobi on batek, edo txorizo eta guzti prestatutako dilista plater on batek. Ez dakit zer emango ote nukeen hori jateagatik. Txalo bero bat, Carlarentzat. Zorionak, Carla, itxoin, itxoin. Lan mardula egin duzu, luze egin duzu, hemen dokumentazio lanik egin duzu edo, lan handia egin duzu, luzia da eta oso ondo dago kontatuta. Nola bururatu zaizu hau kontatzea, zergatik? Ba, inspirazio gabe nintzen, eta nire aitari galdetu nion, eta proposatu zidan, gerra nuklear baten giroan, istorio bat idaztea eta desarrollatu nuen. Ostras, zorionak, lan bikaina zuretzat eta baita aitarentzat ere bai pixka bat. Txalo bero bat, Carla eta bere aitarentzat. Oso ondo. Eta orain F kategorian 16-18 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik June Boronat Arrillaga amets gaiztoa ipuinagatik. Baino Junek azterketa dabil buru belarri eta honek ere bideo bat bidali digu. Aurrera Juneren bideoa. Kaixo, ni June Boronat naiz, Santo Tomaseko lehenengo batxilergoko ikaslea eta amets gaiztoaren idazlea ere bai. Gaurkoan ezin izan naiz sari banaketara joan, azterketak direla eta asko ikasi behar dudalako, baina asko eskertu nahi dizuet, denoi, bideoa grabatzeko aukera ematea. Eta, galdetu egin diate ea zergatik erabaki nuen, ipuina edo idaztea edo. Egia esan, egun baten euskerako irakasleak gelan, parte hartzeko aukera aurkeztu zigun, eta txantxetan edo esan nion, baietz irabazi edo horrelako tontakeriren bat, eta, buru gogorra naizenez, amets gaiztoa ipuina, idaztea lortu nuen, bidali nuen, eta, zortea eduki dut eta irabazlea naiz, baina, bueno. Hala ere, mila esker guztioi aukera honengatik, eta agur. Txalo bero bat Junerentzat, mesedez. Aupa June, lan polita, oso polita egin duzu, nei asko gustatzen zait bereziki, Edurne Zuriren betiko kontakizun horretan egin duzun bertsio ederra, printzeak eta printzesak Ainarak kantatu duen moduko zeo ze, oso lan polita. Zorionak eta sekulako nota onak ateako dituzu. Segi hola, lan eta lan. Txalo bero bat Junerentzat. Mesedez, berriz. Eta orain lehiaketa honek helburu asko ditu, sortzeko gaitasuna, lankidetza, errespetua sustatzea, mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propioak aurkitzea, eta nola ez, bide guzti hau urratsez urrats euskaraz egin ahal izatea. Eta orain, gogoratu nahi dizuegu, 24 irabazlerekin batera, 53 aipamen berezi ditugula aurten. Hau da, azken fasera iritsi, baino irabazle ez direnak. Eta bukaeran, diploma jasoko dutenak, eh? Ez etsi. Jarraitu idazten, margotzen, bertsotan, jarraitu beti, beti, beti zuen sormenari kasu egiten. Lagunduko didazue, mesedez, aurtengo epaimen berezien izenak esaten? Ez dakite, Inaxio, Arantxa, bai, etorriko zeate? Eskerrik asko. Txalo bero bat Inaxio eta Arantxarentzat, hementxe nahi, bai, bueno, nahi duzuna. Bai, hartu, hartu. Ah, Bai, bale. zuretzat, Arantxa. Jon Alduntzin Susperregi. Naia Altzuaran Etxabe. Ander Ansa Tames. Maddi Antza Zalakain. Lorea Aranburu Sarria. Izaro Arrazola Etxezarreta. Unax Arroniz Burgos. Garazi Barcina Ruiz. Beñat Barcina Ruiz. Markel Barrios Zipitria. Malen Beobide Frías. Carlota Bereziartua Ormazabal. Iraia Bergoa Mateo. Naia Bueno Martín. Elaia Caballero Matilla. Mikel Cascante Aizpuru. Amesti Catalán Martínez. Maia Cibantos Echenique. Onintza de Burtumieux González. Indira Díez Ertat. Oier Durán Cepeda. Laida Elizalde Izagirre. Gartxot Elizegi Agirre. Uxue Escudero Redondo. Nagore Etura Mendizabal. Estitxu Fernández Jaka. Ainhoa García Urbizu. Nerea García Urbizu. Ane Goñi Badiola. Ekai Iraeta Uria. June Irureta Gereño. Elene Larreta Dorronsoro. Itxaso Madariaga Uegun. Janire Martín Ruiz. Marina Martínez Mendikute. Amaia Matías Larrañaga. Luca Moraleda Castro. Alana Morales Ávila. Irati Oskoz Egiguren. Beñat Otaegi Arratibel. Naiara Oiarbide Muguerza. Iker Peñalba Campos. Oier Redondo Olazabal. Izaro Sainz Elorza. Ander Santiago Sánchez. Jon Sanz Arteche. Unai Silva Lucas. Oier Torres Costas. Naia Urkiola Landa. Xabier Urkizar Calviño. Erik Andrei Uladu. Katixa Zabala Vicente. Eta Erika Zamakola Etxeberria. Txalo bero bat, aipamen berezia jaso duten guztioi txalo bat Inaxio eta Arantxarentzat. Oso ondo, mila esker, zorionak aipamena jaso duzuenoi, ze meritu handia dauka horrek. Eta orain, bertsoekin, bertsoen alorrean sartuko gara. Aurten, 5 saritu dauzkagu. Beñat, etorriko zea nahi laguntzea faborez. Txalo bero bat, Beñat Gaztelumendirentzat. Eskerrik asko, mila esker. Ze moduz, Beñat, aurten nolako uzta izan da? Bai? Ba, maila oso onekoa, eta bai, ez da erresa askotan, etxeko bakardadean bertso batzuk jartzen aritzea, baina egia esan aurten maila bereziki bertsotan ona izan dela esan beharra daukagu. Bai, eta kopurua ere handitu egin da, ez? Bai, ez dakit zertan asmatu izango dugun, baina, aurten bertsoa presentzia handia izan du bai. Bueno, zerbait ondo egiten ari dan seinale orduan, ez? Zer izango da, bai. Bai, zu zorionak denoi, eta hasiko gea? Bai, ze kategorian bi saritu dauzkagu. Santo Tomas Lizeotik Asier Artola Zurriarain, teknologia bertsoarekin. Txalo bero bat Asierrentzat, mesedez. Zorionak, Asier. Hori da. Teknologia sortzen ari da sekulako burrundara. Ordenagailu, aplikazio, bideo-joko eta kamara. Sinesten dugu hau dena dela erreztasuna ahal gara. Bide hontatik aurrera eginez eragingo du ikara. Txalo bero bat, Asierrentzat. Zorionak, Asier, oso ondo, mila, mila, mila esker, segi horrela. Bigarren C kategorian, bigarren saritua, La Salle Donostiatik, Maddi Rekondo Alberro, giza eskubideak bertsoagatik. Txalo bero bat Maddirentzat. Maddi, lehen aurreko urtean aipatua izan zen bertsoarekin. Denok al dakizkigu giza eskubideak, munduan bizi diren lagun ta jendeak, horiek babesteko daude erakundeak, gizaki denok gara elkarren kideak. Nik errefuxiatuak nahi ditut aipatu, bizitza oso zaila zaien ez tokatu, beraien etxetatik dira abiatu, baina gure ateak itxita topatu. Txalo bero bat, Maddi, eskerrik asko ederra bertsoa, eh? Oso ondo, eskerrik asko, bai, bai. D kategorian, 12-14 urte bitartean, Arantzazuko ama ikastolatik Lexuri Legorburu Arrieta. Inauteriak bertsoagatik, zatoz Lexuri! Txalo bero bat Lexurirentzat! Hori, polita. Pillo, lasai, poliki poliki. Zubieta eta Ituren, Ituren Zubieta, joareak dantzatzen dabiltza kolpeka, tunturrua buruan kolorez betea ta, hauritzartza beraien artean gordeta, inauterien meka dugu malerreka. Txalo bero bat, Lexurirentzat, zorionak polita zu. Ederra egin duzu, eh? Zorionak, eskerrik asko. E kategorian 14-16 urte bitartean bi saritu ditugu baita ere. Arantzazuko ama ikastolatik Naroa San Miguel Ugarte konfinamendua bertsoagatik. Txalo bero bat Naroarentzat. Zorionak. Io, io. Martxoko aste ilun batean itxi zituzten eskolak, etxe guztiak bihurtu ziren herritarrentzat kaiolak, edozer erosteko herrian alde guztietan kolak. Bukatu ziren lagun arteko poteo eta alkoholak. Etxeko terrazan ordu askoz geunden beti elkartuta, Netflixeko telesail filmak genituen bukatuta, eguneroko kirol saioak uzten zidan lehertuta, 8:00 eskerrak emanez denon txaloak batuta. Txalo bero bat Naroarentzat. Ederra bertsoa, zorionak Naroa. Gero, bigarren saritua E kategorian, Arantzazuko ama ikastolatik baita ere, Ane Iparragirre González, hainbat mundo intimo bertsoagatik. Txalo bero bat, Anerentzat. Txalo, Ane. Jakizue duela 2 urte Ane irabazlea izan zela bertsoarekin. Bigarren aldiz, beraz. Silla hontan eserita igarotzen dut eguna, gaurkoan jakinarazi nahi dut barruan dudana, gutun honen arrazoia, elbarrituaren zama, ta kalean jende asko ibiltzen da hara hona, hori ikustea baita niretzako gaur zailena, zuk hau irakurtzerako. Ni egongo naiz joana, bizi atzean uztea, horixe da nahi dudana, ez baitit ezerk betetzen barru-barruko hutsuna. Ez baitit ezerk betetzen barru-barruko hutsuna. Zorionak, Ane, ederra benetan. Eskerrik asko, zorionak. Bueno, hemen bukatu dugu bertsoen sariekin. Beñat, nahi baduzu zuk bertsoren bat bota, gu poz-pozik egongo gea. Ara 2021. Urte berezi honek ze uzta dakarren, eskerrik asko denoi, hain eder, hain garden, denok oskol barruan, egon garen arren. Eskerrik asko denoi, hain eder, hain garden, zuen barruak hala irekitzearren. Eskerrik asko, Beñat, txalo bero bat. Mila, mila esker. Eskerrik asko. Eta orain, mikroipuinen atala dator. Aurten, 259 lan jaso dira, beraz, bikain baita ere. Mikroipuina, izenak berak dioen bezala, ipuin motzak dira, txikiak, neurriari dagokionez, baina besteak bezain handiak edukiari eta sentimenduei dagokienez. Aurten lau saritu ditugu. D kategorian, 12-14 urte bitartean, bi saritu. Lehenengoa, Herri Ametsa ikastolatik, Leire Abedul Cano Egizo egan mikroipuinagatik. Leire gaur ez dugu hemen, gaixotu egin zaigu, beraz, musu handi bat eta txalo beroa bialtzen diogu, streaming bidez guri begira ari baldin bada. Txalo bero bat Leirerentzat. Osatu. Zorionak. Gero, bigarrenez, Herri Ametsa ikastolatik baita ere, Alazne Martínez Pérez. Zer ote da mikroipuinagatik? Txalo bero bat Alaznerentzat. Zorri, Alazne. Logelako atea ireki eta korridore ilunera atera nintzen. Han urrutian leiho bat zegoen, irekita. Bertatik argi gutxi ateratzen zen. Hezetasuna besterik ez zen somatzen. Bat-batean hots bat entzun eta itzal bat gerturatzen ari zitzaidala konturatu nintzen. Geroz eta ilunago zegoen dena, eta soinu arraroak entzuten ziren. Nik ez nekien zer egin, oihukatu, korrika egin edo geldirik gelditu. Urduri jarri eta azkenean korrika egiten hasi nintzen, baina itzal hura geroz eta azkarrago mugitzen zen. Harrapatuko ninduela ikustean, korrika egiteari utzi eta nire burua babesteko makurtu egin nintzen, besoak buru gainera eramanez. Itzalak zeharkatu ninduen eta bihotza izoztu zidan. Ordutik, estatua bat naiz. Txalo bero bat, Alaznerentzat, txotxo alde! Jo. Nola bururatu zaizu hau? Nondik etorri zaizu? Ba, gelan nengoen eta gure andereñoak mikroipuin bat egiteko proposatu zigun eta idazten hasi eta pues. Hau da, hau ba, zorionak, hau da, hau imaginazioa daukazuena denek ere, zorionak Alazne, lan polit-polita. Eskerrik asko, txalo handi bat, zorionak. E kategorian, 14-16 urte bitartean, Zubiri Manteotik Oier Aresti Perez, komuneko laztanak mikro ipuinagatik. Txalo bero bat Oierrentzat. Zori, Oier. Zorionak, Oier. Udazkeneko arratsalde tentel hartan aurkitzen ginen, biok, bera eta ni. Pixkiratsa xama genezakeen gure komunetik. Institutuko komun hauek beti usain gogaikarria dute, eta edozein soinu bozgorailu batetik ateratakoa zirudien. Isiltasuna, hori behar genuen, inork ez zuen jakin behar hor aurkitzen ginela. Bestela, ziur bizkor batean guztiei esan behar baitzien. Orduan, isiltasuna xama genezakeenean, laztan bat eskatzeko balorea izan nuen. Nire eskuaz lagunduz bere feleka ipurdian nabaritu nuen. Inoiz jaso dudan ferekarik gustukoena izan zen. Horregatik egun hartatik aurrera komuneko paper hori erabiltzen dut. Beste batzuekin kaka egiterakoan ipurtzuloa beti lehor geratzen zitzaidalako. Txalo bero bat Oierrentzat! Ederra! Ederra! Nola, lehenbizi nola, ze inspiratu zinen? Maitasun historian edo komuneko papelean? Nondik hasi zan hau? Ba, egia esan, konfinamentu garaian gaudenean, ba, supermerkatuetan beti, konfinamentu garaian, Komuneko papela? Komuneko papera, bukatzen zen, beti agortzen zelako, eta ba, azkenean, gogoratu nintzen eta horregatik, erabili nuen hori. Zorionak, ideia bikaina, hori da errekurtsoak izatea. Txalo bero bat Oierrentzat! Zorionak, Oier, tan polita. Bere arrebak Iratik sariak eta aipamenak irabazi izan ditu, ahaztu zait esatea. F kategorian 16-18 urte bitartean, Zurriola ikastolatik Lore Lasa Elosegi edalontzi bat eskuetan mikroipuinagatik. Lore, etorri! Txalo bero bat Lorerentzat! Io. Lore 2018 eta hogeian irabazlea izan zen ipuiarekin. Oier triste dago, begiradan nabaritzen diot. Badakit nirekin jolastu nahi duela, eta nik berarekin. Baina amatxori ez zaio gustatzen ni Oierrekin ibiltzea. Nire kotxearekin ari da jolasten. Zergatik zaude nirekin haserre? Malkoak ditu begietan, baina ezin diot erantzun. Amantxok entzuten banau. Horrela gutxienez nirekin dago. Mesedez erantzun, zure laguna izan nahi dut. Ezin dut, badakizu. Negarrez hasi da orduan, baina ezin dut ezer egin. Ama nire gelan sartu da, egunero bezala, edalontzi bat eskuetan duela. Niregana gerturatu da, eta Oierri inongo jaramonik egin gabe, edalontzia eman eta bi pastilla eskuan jarri dizkit. Tori bihotza gaurko biak. Oierrek negarrez jarraitu arren, hari begiratu ere egin gabe, nik pastillak irentsi arte itxaron du. Eta orduan isildu dira negarrak. Buelta eman dut, bakarrik nago. Egunero bezala, edalontzi bat eskuan dudala. Txalo bero bat, Lore, txalo bero bat. Txoin, txoin. Eta ipuin hau, nondik? Bueno, ba, mikroipuina asko esan behar denez hitz gutxitan. Bai. Pentsatu nun hori izan behar zela pixkat, impactantea edo. Eta psikologian eman genituen garuneko gaixotasunak eta hori, bururatu zitzaidan. Ah, ba oso ondo, oso ondo. Zorionak, lan bikaina, benetan. Zorionak, txalo bero bat. Lorerentzat. Ainara Iñaki? Ze, Ainara? Mundua, oi, euskara marabillosoa omen da, ez? Bai, hala omen da. Bai, euskara marabillosoa badakizu, Dorle, eta nik idatzi nun, ba, askotan, euskeraz hizketan ari gealikan, ba, gaztelerara salto egiteko, ihesi egiteko, zenbat aitzaki sortu zaizkigun, ez da? Bai, bai. Orduan esan nuen, euskara marabillosoa, xarmanta izan daiteke. Bai. Baina euskara marabillosoa. Eta oso luzia idatzi nun. Euskara hutsez hitz eingo banu, aiaziko nizuke aixa, mingainian erdoik ez banu, zure etorria baneka, ahazten ai zaizkit eske nola zan, hau de marka ezin ekarri, como se dice Cristo erruki. Atarramentu honik ez dugu euskarari gabiltza ezin eutsi, Aitorren hizkuntza zala baino castellanora ihesi. La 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 ya la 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 ya la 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 la. Y es que por eso esango nuke Telecinco neri Telebost, hitzetik hortzera ze peñazo, tia finalera baltzatoz, osteunian dago pintxo pote, por una A no vienes o qué, porruazik A baten truke. Kanpotik etorri gabe eroriko dek ez dagio gehiago bultza, Y gogor hortikan eta nos queda una cosa muy kamutza. Si en el fondo badakit, baino eske no me suena igual euskaraz erdara zaina, bihotzetik zintzurrera justo me atasco en la España. Ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna. Euskaraz nik nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ta ke más da? Ta ke más da, ta ke más da, ni nahi nuna. Tú no te metas con mi idioma, el más viejo de Europa es I. Marroia jango dezula esan da, boca llena de dientes nabil. Hasta... Esan ninguet, eh? Batuaz moldatu eta euskalki bat ajuz baneki, ya lo dijo Lazkao txiki. Zer? Euskara zaidalakuan martxa honetan aurki erderaz egingo dik, inorren laguntza gabe a los higos baguaz bakarrik, a los higos. Si en el fondo badakit, baino eske no me suena igual euskaraz erdara zaina, bihotzetik zintzurrera justo me atasco en la España. Eta orain bai, hemen amaitzen da 32. Koldo Mitxelena sari banaketa ekitaldia. Zorionak irabazle guztiei, eskerrik asko parte hartu duzuen guztiei, gazteei eta baita irakasle eta ikastetxe guztiei ere. Oinarriak zabaltzen eta ikasleek parte har dezaten egindako lan itzelagatik. Baina zuek esango duzue, bueno, eta nun daude sariak? Sariak hortxe daude, ekitaldia amaitzean hartzerik izango dituzue. Eta orain, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta jarraitu horrela gazteok. Zuena da artea, zuena da kultura eta zuena da sormena. Eta orain, mesedez bukatzeko, zutitu eta familia argazkia egin dezagun. Mesedez, alkate jauna, epaimahikidea guztiok etorri. Txalo bero bat ekitaldiari amaiera emateko, mesedez. Zorionak denei. Jarri Jarri zaitezte oso ondo. Batzu makurtuta, hori da. Eta hurbildu pixka bat, behatu zaitezte pixka mesedez. Bai? Igual alde hontan, ederki, bai. Bai, hala. Argazkia. Oso ondo, orain, beste argazki bat zinegotziekin edo, Ana? Bai, ja, ja. Bai? Oso ondo, orain, kanpoan mesedez. Zorionak denei. Txalo bero bat, mesita, eh? Zorionak. Oso ondo, artista zeate. Zorionak. Ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna. Eskerrik asko. Euskera zan ni nahi nuna, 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 ni nahi nuna. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le le le. Le le le. Ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, tra, tra! Tra, tra! Ez zen ezagutzen?